Gorria, bera, badoa, oso ongi, berki epaile jauna. Badoa lau arraun elkartetako gizona. Momentuz Castro eta San Pedro irteran pixka bat aurretik, Oriok segundutxo bat galdua du, baina argi dago behar bada Oriotarrek orain estropada eremuaren erdikaldera jotze erabaki dute, norabide zuzenarekin gainera erdikaldera. Orain dena parean, Orio, Castro, San Pedro, Urdaibai. Hor dira Oriotarrak, gaur titularre guztiekin, hortxe veteranoekin, demoraldia ongi bukatzeko, kale sosketan ere suerteko izan dira, eta Izperroren mutilentzat aukera ona da, gaurkoa bandera irabazteko, eta aleginduko dira horretan. Noski, beste guztiak bezalaxe. Oriok segundu bateko errenta orain, Castro, San Pedro eta Urdaibairi, ikusi, jadanik badutela hor tartetxo bat, irudiaren arabera segundu bat baino gehiago dagoela esango dukenik, baina GPS-ak markatzen durain bi. Oriok Castro, Urdaibai eta San Pedrori 2 segundu. Hemen da San Pedro. Aitor Baldak zuzendutako azken demoraldia izango da. Aitor Baldak lan ikaragarria egin du. Berriz ere gora ekarri du San Pedro. Eta orain beste semetxoa izan da eta lanpeturik bere eguneroko gibidean, eta Aitorrek argi ezan du ezin duela jarraitu. Laguntzeko hor izango dela prest, baina ezin duela jarraitu, eta San Pedro ondorengo ordutan plazaratuko dute prestatzaile berriaren izena. Demoraldi ona egin dute. Hortxe ari dira orain 3 segundora. Buruan Orio 2 segundora Castro eta Urdaibai. Hirugarren kaletik Castro dugu. Castrok garaipen gehien lortu du, baina erregularrenak ez dira izan ligan, eta horregaitik ligan bigarren tokian ditugu Castrokoa. Hor ditugu Juan Mari Etxabek prestatutako gizonak, hor Joseba Fernandez gaurkoa, ala dirudi behintzat azken estropada izango du Castron. Ez azerra izango Joseba, hori Andre Gaizpiloa izan duela datorren demoraldiari begira. Bai, esperientziek lortu du Pedreñan egindako lana, hemen hori Etxaberi pixka bat esku bat bota lagundu, arraunlari ona, Donibaneko nere ibili zen, San Juanen, eta Galizian, Mekosekin, ia dena probatu da du. Mutik gaztea, baina ibilbide handikoa, Eta hemen dira Urdaibaikoa, liga irabazteko favorito nabarmenak, eta egun berezia gaurkoa baita ere, Patxi Bilbao prestatzailearentzat honek ere agur ezango dio, etxean, Bermeon, bere herrian Urdaibarekin eginiko ibilbide onari. Eta hortxe dira azken egunerako aukeratu dituen gizonak. Arego patroilanetan, eta zuzendaritzak ere epe bat amaitzen du, zuzendaritza berri bai jadanik ari da lanean Bermeon, eta hor ere ondorengo egunak oso garrantzitsuak izango dira etorkizunerako. Eta 280 metro, badugu entrevistatxo bat grabatua Patxi Bilbaorekin, eta igual maniobra ostean behar bada eskaintzia hobe izango da. Orain maniobra jarraitu behar dugu. Oriok 3 segundo Castrori, 4 Urdaibairi, 5 San Pedrori. Oriotarrak kementxu hasiera honetan, eta hor dira Castrokoak, Jimeno mutilak animatuz, saiatuko dira, baina beste inor baino gehiago badakite gaurkoa oso helburu zaila eta garestia dela. Demoraldi osoan zehar erregularrenak izan dira Bermeotarrak, eta 6 puntuko errentarekin heldu dira azken egunera, eta azken egunean dela hankaz gora jartzea baldintza hauetan gainera ezinezkoa da baserri. Bai, aleginduko dira horrei eusten, ziabogak nola, dudari gabe hemen Orio denengo sartu da hori, kalea horrei... Garbi hortxe dira Oriotarrak, 4:16, 3 segundora Castro, eta aipagarria aurreko txandako ontziek eginiko denborak hobeagoak izan direla, baina joan eta etorri egin behar da hemen, eta gero aterako ditugu ondorioak. Orioren denbora 4:16, Castrorena 4:19, Pedreñak 4:21, San Pedrok 4:22. Eta lauen artean, nik esan nuke ziabogonen hauengo lehenengo bintzat, laugarrek aletik Urdaibaik, horre jonekin zaio hori zertxo bat, eta gehiago San Pedro eta Castrori, korrentea bultza egiten du,
eta horren eraginez ikusi da laugarren kaletikan Urdaibaik zertxo hobea emandula, eta horrekin segundo bat edo bi errekuperatzeko modua, baino hala eta guztiz Oriok ez du usten, eutsi egiten dio, eta orain lehenengo kaleo idunez hemen aukera du bigarren luze horretan, lehenengo txandan Pedreñak egin duen bezala pixka bat estropada apurtzeko, ez? Oriok 7 segundo Urdaibai eta Castrori, orain 7-8 hor da, San Pedro 10 eta konparaketa egiterakoan, erne, Pedreñaren denbora ere zaindu beharrekoa da, 19:45, eta Oriok aukera ikaragarria du gaur. Eta esan dugu lehen, Patxi Bilbaorentzat egun berezia dela gaurkoa, liga garaipen batekin igaz bezalaxe, agur esango dio, momentuz, jakina, bere herrian, Arraun Elkartean egin beharreko ibilbideari, eta berarekin hitz batzuk izan ditugu, solazalditxo bat izan dugu, estropadaren atarian, eta hemen duzue, agurraren egunean, eta garaipen handiaren atarian, ligaren azken estropadaren atarian, Patxi Bilbaok esan dugu. Bueno, pertsonalki zuretzat oso egun berezi izango da gaurkoa. Alde batetik bai, liga hortxe da, bukaera eta garaipena eskura eta hori handia da, baina oker espanago agur esango diozu momentuz behintzat Urdaibairi, eta beste epe berri bat zabalduko duzu bihartik aurrera. Nolako sensazioak dituzu ere? Bueno, arte esan da, nik ez du pentsa, ez esan dinoz, bai utxiko dutena, bai gut esan, ontsa momentun zentratuten haue ligagaz, eta hau ez du bai bukatu arte, eta seguramente bizarri atzalderantz, jauziko nazkonture, ja aztigiz daudakotela, denbora gehiago, eta orduan jauziko nazkonture seguramente, eta hori asko da nostalgi pizka bat, baina, nik uste dut, onerako itzen dutena, eta atzetik etorbi dau jentie injarragaz, eta goguaz, eta igual metodologi barrizekaz, eta gauz